Egin genitun amar denboaldi salgaikin, eta geho Josinakina bosgarrena deu. Bai, didan. Bueno, kuk lanea fitxatzen deu zeiterritan. Aurre produkzioak egina bezperatik egiten deu. Zuzenekoa bukatu amarretan, eta hortik aurrea ba, kolaboratzaiekin gauzak lotu, esketxak prestatu, eta olako gauzak bezperatik prestatzei dugu. Gehienak ba, bai lehiaketak, bai jolasak, esketxak, fikzioa, dena bezperatik. Informazioa dana, hori momentuan ateratzen dugu laulagun gea, eta denon artean ordu erdi txortan, eta programan zehar aigianen, hortxere informazioa egunekoa saiatze gea gainen oten, eta momentuan lortzen.